2024ko kateristen topageta seminarioan ospatu zen, otoitza Fede Vitamina izenburupean. Cristobal Jiménez jesuitaren hitzaldierekin eta hainbat jarduerekin batera, gai negozia sakondu zen, hau da, kristau bizitzan otoitzak duen garrantzia. Gure etxeak Donostiako Elizbarrutiak alegia, Elizbarrutiaren eguna ospatu eta Gipuzkoako Elizaren jarduera azaltzen duen urteroko memoriaren berri eman zuen. Liburuxka parrokietan eskuragarri dago eta baita formatu digitalean ere, elizagipuzkoa.org webgunean. Estatuko iparraldeko migratzaileen pastoraletako ordezkaria bildu ziren seminarion, 2024-2025 ikasturtea antolatzeko hau da, elkarte abegikor eta misilariaren aldeko apostua eta 2025-ko itxaropenaren jubileua ondo gogoan izateko. Elizbarrutiko museoan, Simon Berzaluzeren argia mintzatzen denean erakusketa ikusgai dago abenduaren 15 arte. Bertan, Simon Berzaluze Debako artista beiragilearen lan interesgarri bezain aberatsaz, ederki gozatu daiteke.